on, eta zorionak irratiari eta irratizaleei. Hori da, eskerrik asko, Luisjo. Bueno, zer moduz? Bueno, hementxe, orduz aldatuta gaude, pixkat Bai, egun batzuetan, eta eszenarioz ere, bai, Twitchetik ikusten gaituenentzat, ez da hori da. bulego, ez da kodesintaz sustatu egiten duen enpresaren bulego, baizik eta beste bulego bat, baina, bueno, hementxe, Erdiberan. albisteak jarraitzen dute, gu nun Bai, gaudela ere, internetera kargatzen ditugu, eta lainotik geisten dira, zuen hala da. mugikor eta ordenagailuetara. Hori da, sustatu.eusen albiste batzuk, esan bezala partekatzen dituzue, eta gu goietako batzuk aukeratu, eta hementxe kontatzen ditugu irrati bidez entzungai, eta Twitch bidez ikusgai. Eta nondik anibeliko gara gaurkoan, Luisjo? Bueno, jende askok ikusi duen albiste bat, Trumpen agintaldiakin Aha, zerikusia duena, duena, vale. eta halako neurri akaso ridikulo bat hartu du, beste Beste gaiztakeria hainbaten batzuen, artean. beste gaiztakeria eta neurriren artean, Mhm, ezaguna da, Mexikoko golkoa dena, dala, bai. Ipar Amerikan dagoen badia edo golko handi Mhm, hori berrizendatu behar dagoela. aha, vale. Eta berak erabaki du Estatu Batuetan deituko zaiola Amerikako golkoa, Gol. Gulf of America. Vale. Eta, bueno, niri ez dut ikusten hain disparatatua. Pixkat Disparatatu, vale. motivazioa dago. Motivazioa da Mexikori pixkat irain txiki bat egitea Mhm, aldameneko herrialdeari. Baina vale. estatuek eta administrazioek beren toponimia kudeatzeko eskubidea daukate edo horrela egiten da. Mhm, Udalek erabakitzen dute herri baten izen ofiziala zein dan, vale. ibai batek muga bat zehar baldin badago, alde batetik izen bat uki dezake, nazio baten tradizio eta hizkuntzaren arabera, eta beste aldean Mhm, beste izen bat. Orduan, vale. motiboa kenduta, motiboa dela pixkat, Mexikori, Mexiko molestatu pixkat, Bai, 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 bai. gainerakoan, Amerikak, Estatu Batuek kasu honetan, Amerika izaten diote, euren herrialdeari ere, hori ere beste Bai, kontua bai, da, bai, bai. golkoari izen hori jarri diotela. Eta kontua da, Googleek beren mapetan eta beste erakunde batzuek izena aldatu dute segun eta non. Eta Vale. hori ere logikoa da. Zer gertatu da? Joan gara ikustera, ikusi genuen albistea, Estatu Batuetan Gulf of America jartzen du Google Maps bisitatzen baduzu. Aha, Eta albiste berean jartzen zuen, eta Mexikon aldiz, Golfo de México. Bueno, pues, vale. ekuanimitatea Googleena. Eta munduan gainerakoan, eta bi izenak. Ah, Eh, Mexikoko golfoa nagusi, eta parentesi artean Amerikako golpo. golko. Eta euskeraz, euskeraz, inglesez. Hori. Vale. Mhm, Espainian, Golfo de México eta Golfo de América, biak. Eta vale. katalanez eta galegoz ere itzulita beren hizkuntzetara, baina kalte kolaterala Trumpen eta Googleen erabakiarena euskera. Ze, Euskeraz. begiratu ezkero Google Maps ingurua, Aha, mundu guztia, oro har, estatuen izenak eta daude euskeraz ibiltzen baduzu, bai, bai, bai. euskarazko konfigurazioarekin, eta han daude Mhm, Karibe itsasoa jartzen du, handikan ez urruti, Kuba K letraz idatzia agertzen da vale. golko ezagunea horren arabera, baina ez digute oraingoz izen bikoitz ustezko hori euskeraz jarri. Euskaratu. Mhm. Gero, pues hoxe, albistea eta pantaiaz batzuekin ikusi zazu, hola, bestea, espainolez, inglesez, Bai, euskeraz. bai, bai. Eta, bueno, akaso konponduko da, ze Google ere, beste erraldoi bada, horietako bat, baina, Mhm, euskaratze sistemak eta baditu,
bere produktuak eguneratuta izateko, eta akaso etorriko da. Etorriko da. Ez dut gaur goizean begiratua, ea atzodanik albiste hau aldatu dan, igual oker esaten nahi, eta segituan konpondu dute. Bueno, zuzenduko dugu. Aipatzeagatik, munduko Wikipedia gehienetan jarraitzen duela izaten, Mexikoko golkoa. Golkoa bete diru, Trumpek izango luke. Barkatu txistea. Eta ingelesez ere bai, Gulf of Mexico da forma nagusia agertzen dena ingelesez, eta gero dago beste mapa azpiegitura libre bat, OpenStreetMap, inoiz izan dugu, eta hor ere Gulf of Mexico da oraindik ingelesez, baina gehituta dago parametro bat, hala delako, izen ofiziala estatu batuetan, Gulf of America. Hori ere egia da, eta izen ofizialak erakundeak izaten dute. Eta azkenengo apuntu bat usten badidazu, hori baino lotxagarriagoa iruditzen zait, kontatu duen guztia baino lotxagarria iruditzen zait, Euskal Herrian, Bilbo ez izatea izen ofiziala. Euskal Herriko hiri handienak izen ofizial bakarra dauka. Eta ez du Trumpek erabaki Bilbao izatea ofizialki, erabaki dute, erabakia hartu ez duten Bilboko udal batzar guztiek. Azkenengo 50 urtean ez dute erabaki hori hartu. Zergatik ez. Hola, gaizki esan da. Oso ondo. Karga ideologikoa ere sartu dute irratiaren egunean. Bueno, baina bai, kuriosa da, ez? Munduko beste puntara joeten gara, baina hementxe bertan, Bilborekin gertatzen dela, ez? Izen eta kontu horiek eta... Aldatu ziteken, eskumena dauka, erakunde batek aldatzeko izen ofizialak, edo akaso bi izendatzeko ere bai, Donostiako hiriak adibidez, Gipuzkoak izen bakarra dauka, euskerazko grafiarekin. Baina Donostiak bi izen dauzka, Donostia eta San Sebastian. Hizkuntzen arabera biak erabili daitezkeen. Baina Bilbok izen bakarra dauka ofizialki, eta da Bilbao. Bueno, hori ere aipatuta, Trumpekin hasi gara gaurko goizan. Trampak egiten. Eta, bueno, Wikipediara aipatu duzu, hortikan. Bai, Wikitalk sortu da. Izenak nola baita adierazten duen bezala, Badakigu nora dijoan. Wikipedia eta TikToken batuketa bat. Eta nola, irakurri nuenean nik, eta besteren batek ere pentsatu zuen, baina nola. Wikipediako artikuluak hola, jente dantzariarekin eta iten dian gauza horiek, errezeta bat 30 segundutan nola egin, pupi-papu, eta hola, fisika hola azalduta, edo... Zer da? Bueno, erakutsiko dugu. Partaia partekatuko dut. Eta uste dut hemen ikusten dela. Bai. Mugikor bista jarri dugu. Ze webgune bada, Wikitalk webgune bada, baina ikusten da efektu tiktokikoa baldin eta mugikorrean baldugu. Orduan, mugikorraren baten bista erakusten ari gara, eta hor, eta zer da orduan? Ez da bideoak agertzen diala, baizik eta artikuluak agertzen diala hausaz, eta scroll hau egiten. Gora edo berazoaz, eta artikulu bat, beste bat, Alemaniako herri bat, gizon ilustre bat, ez dakit nola Mairon izeneko bat, eta orduan, pantalla bideoak eta hola ikusten ditugun bezala, artikuluak hola erakusten zaizkigu, eta ematen du, algoritmoak TikToken bezala, edo Instagrameko bideoetan bezala, saldatzen duzula katuetatik txakurretara, eta gero, esan dudan, errezeta azkarro horretara, nola egin tortilla bat, mango fruituekin, hori beharrean, hemen ez dago algoritmorik da, hausazko artikuluak dira. Eta gauza bitxi hau, joan den astean inauguratu zela, eta gaur baditu agian 21 hizkuntza, baina joan den astean lehen 12 hizkuntzarekin inauguratu zenean, euskera ere
hor dago. Begira, Eta bueno, orduan, hoi euskaraz ikusten ari gara, Twitchetik bai, behintzat. Kataluniako herri bat agertzen zizun, baina artikulutxoa euskaraz dago, euskaraz. guazen beste batera, a ber, bat, Bidaxuneko gaztelua, bueno, etorri zeiko Mm, Euskal Herriko bazter bat, Nafarroa berekoa, uste du dela, bai. gaztelu bat, Filipe lehenengoa jasekoa, ez dakit, gizon ilustre bat, beste garai batekoa, Tizai, Frantziako herri bat, beste herri bat eta inongoa, gauza, Bektofilus kiskeli, nik zerrakit zer den, Arrai bat emateo, edo... itxura txarrekoa, Triangulo Plaza, Tolosako Begira. plaza nagusia, edo Algoritmo San... badaki inauterik datozela, Luisio? Ez, hausaz da. Hemen ez Izatez, dago algoritmorik. gauzotxo, bueno, emango dio beste bat, aber nora goazen, Bubian, o beste herri bat Italiakoa, Heimenhausen. Bueno, Bueno, laureun eta berrogeita amabos mila wow. artikulu daude euskarazko Wikipedian. Orduan, hausazko horietan, gehienak mundukoak dira, baina bueno, Euskal Herria ere ondo inongo Wikipediatan baldin badago definituta zer dan Euskal Herria eta Euskal Herriko jakintza eta Euskal Herriko pertsona eta bazterrak ere agertzen dira, tarteka. Garatzaileak esplikatu izan du jaso duela eskaera pixkat algoritmikoa bihurtzeko, ez? Aha, TikToken ere vale. gustuaren arabera, segundu gehiago begiratzen badiozu, katu Bai, argazkiei, bai, txakurrei baino, berak badaki katu gehiago erakutsi behar dizkizula hori zuri. da. Bueno, Bai. alako sistema, manipulazio sistema batekin funtzionatzen dute. Hemen ez, baina kaso garatu ziteken. Euskaldunei, Euskal eduki gehiago eman, baina, bueno, garapen gehiago eskatuko luke, eta garatzaileak esan du, nien algoritmo horien alde, Bueno. tresna simple bada, eta... Hau nondikan iritsi da, Luisio? Amerikako eh, estatu batuetatik? Bai, Ah, New vale. Yorkeko garatzaile bat Ah, dago. vale, vale, vale. Artikuluan esplikatzen dugu nola iritsi webune honetara, bueno, itxiko dut, zuliko gara Vale. gure aurpegiak ikustera. Mhm. Eta, bueno, elkarrizketa bat dago, ingelesez, nola indioten, eta, bueno, Mhm. ez da beste munduko gauza, baina Bueno, galdera ere egin diogu gure buruari. 12 hizkuntzetan zergatik euskara? Ba, euskara Wikipedian oso ondo sailkatuta dagoelako. claro. Mhm. Hori Eh, ikusi izan dugu. bai, eta datu batzuk eman ditugu, 12 hizkuntzetan, 12garrena izate euskara, igual egon daiteke lotuta, abenduan iritsi ginen sailkapen desberdin horietan, ez? Bai. Artikulu kopurua, bat dago kalitatea edo neurtzen duena, eta da Wikipedia guztiek izan beharko lituzketen 1000 artikuluen zerrenda. Aha. Bata da 1000 artikuluen zerrenda, eta gero badago 10.000 artikuluen zerrenda, pixkat Bai. osatuago, ez? Beste. Demagun, hizkuntza bat azten denean Wikipedia edatzen, lehenengo egin nitzazuen 1000 horiek. Hori da Fundazio Orokorrak Mhm. gomendatzen duena. 1000 artikuluen zerrenda horietan, artikuluak landuta dauden luzeran Bai. eta estekekin, eta argazkiekin, eta ilustratutan, badago parametro bat hori neurtzen duena, eta hor, 12garren gaude, alemana gainditu genuen iaz, Mhm. eta Wikilari elkartea badabil, aber 10garrenera iristen garen. Bueno. Lasterketa bat da, Ez baino egun beharrezkoa. baina ondo dator. Mhm. Hori da. Gero Gure gauza, buruari, olako gauzetarako baliogarria da. eta Ze kontuan izaten da. hori da, euskarak posizio bat daukan nazioartean, eta aparte, Mhm. jakintza gehiago euskeraz konsultagarri libre Hori da. nahi duenarentzat. Primeran. Horixe. Bueno, eta meta pixkat pirata izan dela. Bai, ez Titularra gara aldatu dizuet. ez gara asko harritu. Bueno, adimen artifizialarekin zer ikusia daukan kontu bat. Vale. Nola egin dira adimen artifizial hauek hain boteretsu, ezta? Vale. Ez dakit, konexioa, bai, hor gaude, bai. Bai, ondo. Nola DeepSeek txinatarrak euskaraz daki, Bai. adibidez. Bada, euskara asko irakurri duelako. Vale. Eta nola irakurri du euskara? Ba, pirateatu dutelago, alik eta guztiena.
Arras, eta vale. eta txinotar horiek egingo zuten euren kontura, eta orain harrapatu dituzte Metakoak. Facebooken Mhm. enpresa harrapatu dute pirateatzen sistema pirata xamar bat. Deitzen dana LibGen, Aha, Library Genesis, hasieraren edo genesiaren liburutegia, eta da, vale. ekimen bat hola, non saiakera eta zientzia liburuak eta zientzia artikuluak pilatzen joan diren voluntarioen bidez eta modu pirata baten nik erabiltzen dut, nik irakurtzen, nazioarteko hizkuntzetan batez ere inglesez, ez? Eta igual Aha, pixkat gutxiago espainolez, italianoz, alemanez, materiala aurkitu dute. Baina hemen inglesez irakurtzeko liburu elektronikoaren formatuan, baita ere PDF-ak eta beno, formatu desberdinetan, baina bai. formatu elektronikotan, tarteka liburutxo bat edo geisten dut nik, eta metak harrapatu dutena da, jeitsi dituela 81 terabite. Wow, bai. Dala eh, eh, megabite, gigabite, Eta terabite. terabyte. Eta adimen artifizialak hori irakurri du, horrekin trebatu dute, Vale. zientzia eta saiakera zea horregin, eta horregatik da ona, beste batzuk bezala, metaren adimen artifiziala deitzen dana llama. Aha. Eta llama izan da gero latxaren, bueno, orduan, denak piratak. Hori da. Bai, eta Eta bueno, ez erabili duten lotxatu. Hoiekin badute, ez lotxatu. hori da. Ze, Pista batzuk ere ematen ditugu ere, gu ere nola gaiztu izan, artikuluan hor daude. hori da. Ze erabili duten protokoloa adibidez, nahiko ezaguna eta nahiko basikoa Bai, dela, esan dezakegu. BitTorrent izeneko teknologia bat, erabiltzen dena pelikulak eta hola piratatzeko, Hori da. teknikoki horrekin egin dute. Nik nola astuan alako, ez dut alako terabiteri jeitsi behar, nik liburua aurkitzen dut, eta Mhm, botoi baten bidez, liburua jeitsi, ez zait, claro. liburu batek ze pixatzen du, bi hiru mega, Mega. batean jaitzen zaizkizu asko. Eta gero irakurtzen, hor nabil, No? une hauetan, James Cook kapitainaren Bueno, hegoaldeko itsasoetako bidaia interesgarri bat irakurtzen, 2024ko historia liburu onenen artean irakurri nuen zerrenda den, eta, bueno, pues, Amazoni pagatu beharrean jeisteko liburua, lapurtu egin dut, eta orain atxilo bueno. nazatela, eta aber datorren astean itzultzen gara, edo zer gauden. Oso ondo. Bueno, kontuz ibili ilusio, eh? Uste Eta dut, itzuliko naizela, uste dut itzuliko bai, naizela. nik uste baietz. Eta itzuliko zarete eta gogoratuko dugu sustatuko tarte hau, orduz aldatu dela eta 10:10 inguru horretan hasiko dela. Hurrengo astean. Konforme. Ba, Lucio, mila esker beste behin gurean egoteagatik eta hurrengora arte. Zeuei, eta ondo bukatu irratiaren egun hau. Bai, eskerrik asko. Aio, aio.